Bueno, eskerrik asko, nik ere izenburuari buruz zeozer esan dezaket. Izenburu asko izan dira paperean, ahoz eta beraz, nahiko gai zabala izan da, galtzeko arriskua izaten da, edo hildo bat hartu eta bazterrean gauza garrantzitsuak uzteko arriskua ere badago, baina bueno, saiatuko naiz hori saiesten. Saiatuko naiz hori saiesten. 40 asko errepikatzen da momentu honetan, ze 40 minutuko atzerapenarekin goaz, 40 minutuko interbentzioa da, eta 40 urte atzera egin behar, baina aurrera begira jarriz, eta atzera eta aurrera, baina nire atzetik idazkari nagusiari tokatzen zaio gaurko abagune azterketa egitea, eta beraz, parte hori ere ez zapaltzea dagokit, beraz, ea nola egiten dugun. Bueno, interbentzio honen helburua kokatzeko pixkat esango nuke, elak nola ulertzen duen bere papera nazio prozesuan, azaltzea edo horren inguruan gogoeta bat egitea izango litzake helburua. Edo beste modu batean esan da, zein beharko lukeen izan sindikatuaren aportazioa nazio prozesuan. Eta horretarako, hor azken 40 urtetatik interesatzen zaidan hartuko dut, elementuk edo gertaerak, hartu ditugun erabakiak, hildoa jarraitzeko lagunduko ditena, eta gutxi gora bera nola edo zergatik eta nola iritsi geran puntu honetara azaltzeko. Gero bigarrenez, gaur ateratzen dugun ondorioa, edo, ez dakit ateratzen dugun, baina atera dezakegun ondorioa, da nazio prozesuaren garapenerako burujabetzak, pluralean esan da, bultzatu behar ditugula. Eta horretan, gure ardura, sindikatuaren ardura, arlo sindikala eta soziala sendotzea dela uste dut, eta horretarako aliantzak alde batetik, eta barne antolakuntza aipatuko ditut. Eta gero, hirugarren puntua, aipamen berezi bat egin nahiko nizkioke bi elementuei. Landu beharreko hildoetan bi elementuei, genero berdintasuna eta justizia klimatikoa. Lehenengo, beraz, juten bagera atzera 40 urte, 1976an, elak egin zuen bere 3. kongresua. Ez da bat gehiago, asko hitz egiten dugu kongresu horri buruz, eta hori zergatik, elaren berfundazioa izan zalako. Nik kongresu horren inguruan bi aipamen egingo nituzke, eta lehenengoa da, aurreko elarekin alderatuz, aldaketa asko suposatu zituen kongresu horrek, noski, baina proiektuaren esentzia mantentzen da. 1911an sortutako proiektuaren esentzia mantentzen da. Ela zer da? Klaseko sindikatu abertzalea. Eta bigarren aipamena, eredu sindikalaren inguruko erabakiak, saiatu naiz adjetibo bat bilatzen, horri buruz pentsatzen detena esateko, eta ez zait atera, orduan esango nuke, eredu sindikalaren inguruko erabakiak ezin hobeak izan zirela. Gaur egun elari begira jartzen bagera, gure indarra, gure edapena, afiliazioari begira, ordezkaritzari begira, gure eragin soziala, baita, handiagoa nahiko genuke, baina hor dago, eragin politikoa, bakarrik azaldu daiteke gure autonomiaren aldeko apostu ausarta hartatik. Gero horrekin batera ere, izan ziren antolakuntza ereduaren inguruko erabakiak, eta abar.
Beno, eta kongresu horretan ere printzipioak onartu ziren. Eta nik printzipio horietatik aukeratu dut esaldi bat, lehen esan deten bezala, aukeraketak bazterrean uzten ditu beste gauza batzuk, eta horra azaltzen dana da, ez? Eusko langileen elkartasuna, Euskal Herriaren zapalkuntzaz eta Euskadiko langileen morrontzaz jabeturik, Euskadi osoaren etorkizun librearen eragile nagusienak langileak direla, beharrezkoa ikusten du langile hauk elkartu, eginkizun honen arduraz jabetu eta Euskadiko langilegogandik eta Euskadirentzat pentsatu eta burututako politika bat lantzea, esaldi luzea. Gauza asko esaten ditunak, eta nik esango nuke garai hartan egiten den formulazio horrek bi erreferentziak lotzen ditu. Klase interesa eta Euskal Herria edo Euskal Herriaren interesa. Eta helarentzat separezinak dira bi hauek, bi elementu hauek, gure identitatea bi osagai honekin o hauekin osatuta dago. Bueno, zer gehiago egiten duelak momentu hartan? Hipotesi bat formulatzen du. Hipotesi bat formulatzen du, gehiago zehaztu eta definituko dana handik 3 urtetara, 1979an egiten den 4. kongresuan. Eta testuingurua latza da, pentsatzazue, diktaduratik atera berriak garela, demokraziarik ez dago, edo oraindik gaur egun ere itzin dezakegu, baina orduan ez dago, estatuan ez gera ezer, egoera soziala gogorra da, organizazioa egiteke dago, eta lan esparruan ez daukagu eskumenik. Beraz, hori da egoera. Eta helak hipotesi bat formulatzen du, esanez, eskumen faltari aurre egiteko tresna bat sortuko dugu. Eta tresna hori zer izango da? Lan harremanetako euskal esparrua. Hor, alde desberdinen arteko akordioak egingo dira, eta horrekin eskumen falta gaindituko dugu. Aldeak, gobernua, sindikatuak eta patronala. Beraz, helburua hemen bizi, hemen negoziatu. Bide hori jorratuz, lortuko dana ere da, eremu horretatik haratago ere, euskal esparru propioaren eraikuntzan, aportazio garrantzitsu bat egitea. Zer eduki izango lituzke esparru horrek? Negoziazio kolektibo propioa, organo bipartitoak, lan harremanen arautzeko tresnak, joko arauak. Eta zer gertatzen da hipotesi honekin? 10 urtetan, izugarrizko arrakasta duen hipotesia bilakatzen dela. 10 urtetan, langileen 80% lan baldintzak hemen negoziatzen dira. Bakarrik 10 urtetan. Sektore publikoko negoziazio kolektiboa garatzen da, eta sindikatu eta patronalaren arteko prozedimendu akordioak egiten dira, oso garrantzitsuak izango direnak, hor dago hauteskunde sindikalena, edo lan harremanen kontseilua, CRL delakoa, prekoa, eta abar. Eta nola da posible hori, edo nola gertatzen da hori? Guk 3 arrazoi esan ohi ditugu, gehiago egongo dira, noski, baina 3 arrazoi azpimarratzen ditugu. 80. hamarkadan, hor instituzionalizazio hasiera da, eta autogobernuaren hasiera, eta baita sektore publikoaren garapena. Hor, Eusko Jaurlaritzaren papera aldekoa da. Eraikitze prozesu horretan alde dago, eta beraz paper bat jokatzen du. Bigarren arrazoia, patronalarekin lotuta, kontuan hartu patronala erregimen frankistan bere negozioa egin zuen, bere papera jokatu zuen, eta beraz garai hartan homologazio demokratikoaren beharrean dago,
edo beste era batera esan da, ja, aurpegia garbitu behar du. Orduan, interesatzen zaio olako esparru bat sortzea edo bultzatzea, eta gainera baditu interes konkretu batzuk, bere baloreak zabaltzeko beharra dauka, eta negoziazio kolektiboa ordenatzea interesatzen zaio ere garai hartan gauzak nahiko mugituak daudelako. Eta hirugarren arrazoia, UGT eta komisionesen arteko lehia da. Momentu hartan, estatu mailan lehia itzela daukate, hor jokoan dagolako zein izango den hegemonikoa. Eta horretan dute lehentasuna jarrita, eta beraz, negoziazio kolektiboaren zentralizazioa beraien helburua den arren, bigarren maila batean uzten dute. Zer gertatzen da? Paradogikoa baldin bada ere, izugarrizko arrakasta hori ematen da, baina era berean 10 urte pasata sakoneko aldaketa etortzen da. Eta da beste bi aktoreen, gobernua eta patronalaren borondatea aldatzen dalako. Hor, elak azkar ikusten du, azkar, edo prozesuak dira beti gauza hauek, baina elak azkar ikusten du, konpromezua utxita, aldarrikapena eta mobilizazioa beharko direla, lan harremanen euskal esparrua garatzeko, eta horrekin batera nazio prozesu bat garatzeko. Eta 82an, Euskadi aurrerapen eta askatasun bidetik dokumentuan jasotzen da gogoeta hau. Dokumentu garrantzitsua da sindikatuan, gogoeta hori dago, abagune azterketa bat egiten da, nola ikusten du sindikatuak eragile desberdinen papera eta horren ondorioz zer egin daiteken eta nola, baina horrez gain, sindikatuaren begirada zabaltzearen beharra ikusten da baita. Zer esan nahi honekin? Elak bere buruari helburuak jartzen dizkiola. Agenda soziala zabaldu behar duela ikusten du, bizikera desberdinekin aberastu beharra, aniztasunari uko egin gabe besteekin erreferentzia aman komunak lantzea, hor labekin bestelako jarrera iriki bat eukitzea, afiliatuen enkuadramendu aktiboa areagotu. Elementu asko dira, gero bere prozesuak ere izango dituztenak, baina aldaketa sakonak ekarriko dituztenak elan. Eta konkretuki, jarraitu gure hildoarekin, labekin ibilbide bat hasten da, lan harremanen euskal esparruaren alde. Eta horrek esan nahi du, mobilizazioa lantzen dela, eta hor aipagarria da, 84. urtean egiten den manifestazio handi hori, zeukan esanaiagatik, eta hor landeian azaltzen den elkarrizketa bat dago, jasotzen dituela hor agertzen zaizkizuen esaldiak, eta pentsatu dut datorren hilabeteko landeiarako erabat baliagarriak diala. Harrigarria da, esandako hoien gaurkotasuna. Ia, aldatu gabe, baliagarria izango litzateke. Horrekin batera, mobilizazioarekin batera, aldarrikapenarekin batera, lan harremanen esparrua garatzen jarraitzen du. Eta hurrengo urtean bertan, hobetuz akordioa lortzen da. Izugarrizko garrantzia zuena, gero, oso motza izan zen bere ibilbidea, baina 82an Espainian egiten da Forcem akordioa, prestakuntza iraunkorra bideratzeko, eta ez da gure eredua, gero ekarri dituen guztiak sindikalgintza espainolean, eta lortzen da, akordio hori hemen egitea gure ereduarekin bide motza izan duen arren. Eta ibilbide horretan ere,
kasu honetan elak bere kabuz, bere hausnarketak eginda ondorioak ateratzen ditu, eta estatutua bide agortua delaren ondorio definitiboa ateratzen du. Hori 1987 urtean da, eta hor Gernikan egiten da ekitaldi esanguratsu bat, adierazpen bat egiten da ere, eta hor, azken urte horietan gertatutakoaren aurrean erantzun badala esan daiteke. Azpimarratzekoa iruditzen zait, gehiengoa edo sindikatu majoritario baten partetik hartutako erabaki hau, eta gero honek ekarriko duena, bakarrik da posible hasieran aipatutako eredu sindikala kontuan hartuta. Hau da, ELA erabat organizazio autonomoa da. Autonomoa politikoki, autonomoa finantzieroki, gure kuadroak autonomoa dira, eta horrek egiten du posible garai hartan olako ondorio bat atera, eta beraz, ibilbide berri bat hastea, ate bat itxita dago, edo itxita ikusten dugu, eta guk beste bide bat egin behar dela esaten dugu. Kasu honetan, soberanismoaren bidea iriki behar dela esaten dugu. Soberanismo soziala dela bidea esaten dugu orduztik. Estatuarekin konfrontatu behar da, eta horretarako indarmetaketa beharrezkoa daukagu. Beraz, aurreko hipotesia edo formulazio hori aipatu detena pikutara joan zaigu, esparru propioa eraikitzeko eragileak falta dira, eta gobernuek egiten duten edo garatzen dituzten politikekin, politika neoliberalekin, nazio prozesuaren kontrako bidea dela uste dugu. Guk hor, edo ondorio honekin lotuta koherentzian hartutako erabakiak edo emandako pausuak ez dira errexak izan beti, momentu askotan bakarrik egin behar izan dugu, eta aipatu behar da ere, eremu politikotik eta eremu mediatikotik jasotako egurra kristona izan dela momentu askotan, ez? Eta orduan hor, ibilbide bat hasten da, ia 20 urtekoa, nun prozesu desberdinak ematen dira. Negoziazio kolektiboari dagokionez, estrategia aldatzen da, eta gatazkak areagotzeko alegin handia egiten da, batez ere 2000 urtetik aurrera. Edukirik ez duen partizipazio instituzionala bertan bera ustea erabakitzen da. Mezu sindikala, soziala eta politikoan sakondu eta zabaltzeko konpromesua ere gauzatu egiten da. Eremu desberdinetan harreman berriak sortzen dituelak, organizazio sozialekin, eta hori ekimen berriak bultzatuz, mobilizazio berriak eginez, eta baita giza eskubideen eremuan elak hartzen ditu konpromesuak edo parte hartze bat hartzen du azken 20 urteetan ikusi deguna. Eta hor aipatzen dut, hor ez du jartzen, baina datorren bi urte baino ez dira falta Lizarra Garaziren akordioaren 20. urtea izateko, gezurra badirudi ere. Beraz, prozesu hauek ez dira linealak, aurreko estrategia eta berria solapatu egiten dira momentu batzutan, emandako pausuk eta errealitatearen egoerak urrengo pausuak markatzen ditu. Hemen gauzak ez daude pentsatuta hasieratik, ez dago plan bat eta badakigun oragoa zen, guk aztertzen dugu, erabakiak hartzen ditugu eta bagoaz eta horrek markatzen du gero datorrena. Eta aipatu beharrekoa iruditzen zait, emaitza badagola, sindikalgintza sendo bat dago Euskal Herrian, eraginkorra dana,
nahiko nuken, baino asko ze gutxigo, batez ere fase honetan, baina azpimarratzekoa da eraginkortasun hori, eta nazio prozesuari begira, aportazioa handia dela uste dugu. Bueno, horrek, emaitza horrek egiten du posible edo azaltzen du ziurrenik neurri batean 2009tik aurrera Euskal Herrian izan den erantzun soziala. Hor, 2009 urtean, krisiaren aurrean, baina horrekin batera desertzio politikoaren aurrean, desertzio soziala eta desertzio nazionala, horren aurrean 4 urteko mobilizazio sozialeko aro bat irikitzen da. Gerora, 2014tik aurrera, mobilizazioa izaera aldatuko duena, baina jarraitzen duena eta gaur egun hor daukaguna. Eta horretan gabiltza, eta behar bezalako erantzuna ematen saiatzen ari gera. 2011an gure mendeurrena ospatu genuen, eta hor esaten genuen, edo egindako adierazpenean esaten genuen, erronkari erantzungo diogu. Horretan gabiltza. Horretan gabiltza, eta orduan, bigarren puntura pasatuz, eta aurrera begira zer, horretan gaude, baina zer aipatu daiteke aurrera begira. Burujabetzak kontzeptuarekin lotuta, guri dagokigun lana, edo guk lana, aportazioa, ardura, hitze osagarriak iruditzen zaizkit, arlo sindikalean eta arlo sozialean kokatzen dugu. Hor gure aportazio nagusia. Edo beste modu batean esan da, arlo horiek sendotzea gure ardura dela pentsatzen dugu. Sendotzea eta burujabetza betik eraikitzea atzo Michelek aipatzen zuen bezala. Kasu hontan, hola ikusten dugu gure ardura. Arlo sozialari dagokionez, aipatu dugu erantzun soziala aro hori, greba orokorren ziklo horren baitan aliantza berri bat sortu genuen, aliantza sindikala eta soziala, baina helburu batekin mobilizatzeko helburuarekin. Hor, 6 greba orokor egin genitun eta 11 mobilizazio, baina salaketa eta aldarrikapenarekin batera proposamena garatu behartzala ikusi genuen, eta alternatibak badirela, modu zabalean esan da, alternatibak badirela zabaldu behar degula edo zabaltzeko lana handia hartu dugu. Horretarako ekimen berriak egin ditugu, alegin asko esango nuke egin dugu gauzak posible izateko, eta testuingurua ez da erresa izan edo konplikatua izan da, eta hor daude emaitza batzuk, karta soziala, edo horren eskutik, lehengo urteko urrian egin genuen alternatiba ekimena. Nik uste eta askotan gelditzen gela pixkat zailtasunetan, edo gaizki atera zaizkigun gauzetan, eta hori ez dago gaizki, ze aurrera begira hobetzeko laguntzen dizu, baina, pentsatzen dut ere, gelditu behar degula pixkat, gure gauza, edo gauza honak o alde positiboak baloratzeko. Hegoaldean, gehiengo sindikalak duen dinamika iriki hau, organizazio sozialekin, mugak ditu, badakigu, noski. Baina, eta gainera, testuinguru oso baldintzatu batean ari gera lan egiten. Baina horrek ez du izkutatu behar, edo ez gaitu eraman behar erlatibizatzera, daukan balorea eta daukan potentziala aurrera begira. Eta nik hor aipatzen ditut 3 elementu, dinamika honek ditun 2 elementu garrantzitsuak iruditzen zaizkitenak.
diagnostikoa konpartitzen dugu organizazio horien artean, eta sintesi bat egiteko konpartitzen dugu konzertazioa ez dela posible. Bai? Ez gaude mobilizatzen konzertazioa lortzeko, elkarrizketa soziala berreskuratzeko. Ez, pentsatzen dugu ez dela posible fase honetan. Horren ondorioz, markatzen dugun hildoa mobilizazioa da. Hori ere garrantzitsua da. Eta hirugarrenez, aliantzaren izaera bera, garrantzitsua da baita. Karta sozialean organizazio batzuk daude eta beste batzuk ez daude. Eta hor debateak egon dira, eztabaidak egon dira horretarako. Baina gaur egun hori asumituta dago. Ez dago partido politikorik, ez dago diagnostikoa konpartitzen ez duen beste organizazio sindikalik. Ez da eztabaidatu izan da, baina hori konpartitzen dugu. Eta zentzu honetan, gauzak perspektibakin ikustea garrantzitsua iruditzen zait, adibidez, Europari begira, egia da, azken urteetan mobilizazioak, azken urteetan mobilizazioak egon dira, eta momentu hontan adibidez, Frantzian lan erreformaren mobilizazio horretan elementu interesgarriak daude, sindikalak ere, baina egia da baita orokorrean, gehiengoa duen sindikalgintzak Europan, elkarrizketa sozial edo konzertazioa ez du agortutzat ematen. Eta guri erabat normala iruditzen zaiguna ez da arrunta beste tokietan. Eta bestelako organizazioetara jo behar dugu, sindikatuak ez direnak, olako diagnostikoak aurkitzeko. Duela gutxi Katalunian egon ginen, bisita oso interesgarria egin genuen, kupeko jendearekin, eta, Josep Manel Busquetarekin egon ginen, haien kide batek esaten zuen, hay que dar por definitivo que no hay ningún viso de salida social, de pacto social, de equilibrio para esta nueva crisis de sobreacumulación. La agresividad del sistema es absoluta y no hay salida socialdemócrata. Hau, Europan sindikalgintzak ez du hau esaten. La explotación y la destrucción de la democracia van a ir increciendo. La Unión Europea, además, no va a ser un freno a esa dinámica. Todo lo contrario, y los estados, como el español, lejos de poner un alivio a esta dinámica, centrifugan la tragedia de las naciones como la vasca y, en mucho mayor medida, la catalana. Gogorra, ez? Diagnostikoa, baina erreala. Eta, elak pentsatzen du diagnostikoak errealak eginda, posible dela erantzuna edo erantzun egokia ematea. Gainera, guk sinetsita gaude, irtenbidea badagola. Bestela zertako gauden hemen, gu horretan sinetsita gaude, eta herrien eta lurraldeen burujabetzak garatu behar diala, irtenbide hori aurkitzeko, ez? Kim Arrufatek dion bezala, orain da momentua, ez? Construir esa otra sociedad ya desde ahora, a través de espacios propios de soberanía cada vez más fuertes. Guk bat egiten dugu horrekin. Eta idei zentrala iruditzen zait orduan, horrekin batera nola egingo dugun, ez? Nola egingo dugu, momentu honetan guk ikusten dugu mobilizatuz edo zentzu zabalean ulertuta, baina bakarrik antolatuta eta mobilizatuta dagoen herriak o dagoen langileriak eragin dezake erabakitan. Berdin estatu batean, Grezian edo Frantzian edo estaturik gabeko Euskal Herrian. Eta horretarako, aliantzak dira, aztu zaite hori dagoela hor, baina, aliantzak dira elementu zentrala, ezta? Oain aipatu detenarekin, baina horrelak organizazio bezala erronka dauka. Aliantzak zabaltzeko, aliantza berriak egiteko edo dituen aliantzetan sakontzeko, bai Euskal Herritik kanpo edo bai bertan eremu, gai eta esparru desberdinetan.
Hori elaren ardura da, ez gaude bakarrik horretarako, ikusi beharko da, ze aliantza aukera dauden, baina gure ardura da, eta beraz, horretan lan egitea eskatzen digu. Bueno, arlo soziala eta aliantzak puntu honetan, aipatu bakarrik, baina elak giza eskubide eta normalizazio politikoarekiko duen konpromezua ere hor dago. Violentzia fasearen bukaera antolatua da elak eskatzen duena, eta horren aldeko konpromezua ere badugu, guk parte hartzen dugu foro sozialean, eta hor datozen hilabeteetan presoen egoera eta armagabetzea izango dira gai nagusiak, ni orain ez naiz sartuko, baina aipamena merezi duela uste dut. Arlo sindikalari dagokionez, orain martxan dugun negoziazio kolektiboaren estatalizazioaren aurkako kanpainak burujabetzaren beharra azpimarratzen du. Gure esparruan, negoziazio kolektiboan bereziki, gure esparru genuinoena, esaten dugun bezala, dauden aukerak aprobetxatu behar ditugu, eta gure erronka egia bihurtu, nola? Antolatuz. Antolatuz, hemen lan egin, hemen negoziatu, hemen erabaki, negoziazio kolektiboan buru jabeak. Kanpaina hau beste kanpaina zabalago baten baitan txertatuta dago, prekarietatearen aurkako kanpaina. Eta ondo dakigu, urte luzetako kanpaina dela, edo urte batzutarako behintzat markatuko duela gure eginkizuna arlo honetan. Eta noski, hor ere, aliantzak oso baldintzagarriak izango dira, onerako, txarrerako, baina hor ez nahi sartu, gero txiki dator, eta berak jorratuko du parte hori. Bai aipatu nahiko nuke, barne antolakuntza elementua. Erronka honi erantzuteko, arlo sindikala sendotzea baldin bada gure ardura, indar erlazioa hobetu nahi badegu, lantoki bakoitzetik abiatuta egingo degula esaten badegu, gauza batzuk modu desberdinetan egitea ere eskatzen digu. Eta hor denbora bat daramagu, esanez, gure esku dagoena hobetu inbar dugu. Edo saiatu behar dugu gure esku dagona hobeto egiten. Eta lan egiteko moduari begira, hau ere urte batzuk iraun dezake, ez dago oso sartuta gure kulturan, lan oso modu planifikatuan lan egitea, zeo zer egiten degunean horren balorazioa egitea, ondorioak atera, gu normalean gauza bat bukatzen degunean egiten deguna da, azkar kendu eta hurrengoa prestatu, nahiko lana izaten degulako. Baina hor, esango nuke, elak ibilbide bat egiten badu, lan egiteko moduak aldatzeko ibilbide bat egiten badu, sindikalgintzari eta nazio prozesuari baita, aportazio interesgarria egin diezaioekela uste dut. Eta, hemen gaudenon erronka ere, bada hori oso barruari begira, lan egiteko modu horri begira. Eta hirugarren puntua, aipatu detena leno, esan dut, gustatuko litzaidakela, landu beharreko bi hildo aipatzea. Genero berdintasunerako aldaketa. Zer da hori?
Bueno, ni hasiko nintzake esanez, eta bi egun hauetan atera da, feminismoaren indarra atera da. Hemen ere Euskal Herrian feminismoak azken urteetan izan duen garapena garrantzitsua da, baina era berean uste dut argi eta garbi esan behar dela urrun dagola berdintasuna. Asko dira oztopoak eta zailtasunak, baina elak defendatzen duen gizarte ereduan emakume eta gizonen arteko berdintasuna zentrala da. Beraz, momentu hontan, elan, hausnarketa sakon bat egiten ari gera, baina gure organizazioarena. Ez kanpoari begira, barrura begira. Ez? Eta galdera da, ela zertan da oztopoa genero berdintasunerako. Eta batzutan gogorra da, ze galdera hori egiten duzu, eta gauza asko ateratzen badira, gogorra da. Eta beste modu batean edo modu positiboan eginda ere galdera, elak gaur egun egiten ez duen, baina egin dezaken gauzen artean, nola promozionatu dezake berdintasuna, elabarruan eta kanpoan. Nik uste dut hor garrantzitsua da esateak guk konstienteki egiten ez dugun arren, gizarte honen desberdintasun batzuk errepikatzen ditugula elan, ez? Gure kulturan sartuta daudelako, gure lan egiteko eratan, gure egituretan, gure antolakuntzan, eta beraz, erronka handia da, hau abordatzeak, gainera ez dialako momentu errexak eta gauza asko ditugu egiteko, baina konpromezu politikoa hartuta daukagu eta gure buruarekin baldin bada konpromezua, are garrantzitsuagoa, ezta? Eta hor ibilbide bat egingo dugu. Eta bigarren elementua, justizia klimatikorako borroka. Mendeurrena aipatu dut leno, eta adierazpen bat egin genuen, eta esaten genuen aurrera begira, adierazpenean markatzen genitun aurrera begira erronkak, ez? Eta klimaren aldaketak toki gehiago hartu behartzuela gure agendan esaten genuen adierazpenean. Esaten genuen, datozen hamarkadetan planetaren suntsipena eta merkantilizazio areagotua geldiarazteko borrokak garrantzi historikoa hartuko du. Bere garaian, langile mugimenduaren sorrerak, lan munduaren esplotazioa mugatzeko izan zuen antzeko garrantzia. Sinistuta gaude hori horrela dela, eta azpimarratzekoa ere, gutxi direla puntu honetara iritsi dian sindikatuak edo sindikatu majoritarioak. Harro gaude, hori ondo dago, baina jakin badakigu adierazpenetik ekintzetara pasatzea ez dela beti gauza erresa. Dena den, adierazpen hori egin genunetik pauso batzuk eman ditugu. Formazioa eta publikazioetan gauza interesgarriak egin ditugula uste dut, hausnarketak bultzatu ditugu, mobilizazioetan parte hartu dugu, plataforma desberdinetan ere, ekimenak bultzatu ditugu, horre aipatzea berriz alternatiba bezalako ekimena, baina hori ez da nahikoa, eta gure aportazioa handitzeari begira, garrantzitsua da azpimarratzea, aldaketa klimatikoa, hilala biziko arriskua da, hori hala da, baina aukera ere bada. Hori da esaten duguna, baina hori sinistuta balio behar izan digu pausu gehiago emateko. Eta hemen galdera da, transizioa hemen badago, aldaketa klimatikoa badago, beraz transizioa badago, eta galdera da, kapitalak erabakita injustizia gehiago sortuko du transizioak? Edo arlo sozialetik gai izango gera justizia sozial gehiagoko transizio bat egiteko. Interpelazioa gure buruari eta gainontzeko askori. Zentzu honetan, borroka klimatikoa gure borroka da.
justizia sozialaren borroka da. Eta Txetxek dion bezala, klimaren aldeko borroka, Euskal Herriaren aldeko borroka bera da. Pertsonen, herrien eta lurraldeen burujabetzaz ari gera. Elikadura, energia, ekonomia, politika, demokraziaren burujabetza. Honekin batera, oso garrantzitsua da sindikatu baten gaudenez, klimaren aldeko borroka badala ere enplegurako aukera paregabea. Duela urte batzuk egin genuen azterketa bat, edo hegoaldeko kontaketa bat, eta 1.000 enplegu ateratzen zaizkigu transizioari begira. Eta iparralden ere ikerketa eginda. Eta 10.000 enplegu ateratzen dira, bestelako ekonomia batek beharko lituzkenak behar bezala garatzeko. Beraz, 11 arrazoi daudelako, egin dezagun gurea ere aldaketa klimatikoaren aurkako borroka. Eta besterik gabe, eskerrik asko.